Igor Kuestak atzera. Montero atezainari eman dio. Morcillo baloi eske, utxe egindu, irriste egindu atezainak. Eta Alabesentzat zorionez, bere taldekide bati joan zaio baloia. Hortxe. Arriskutsua dira jokaldi hauek. Zelaia doa arriskutsua. Zelaia neurrian egon behar da beti. Konzentrazioa mantendu behar da beti. Pauso guztia neurtu behar dira, apoioa neurtu behar dira. Morcillo moztu du buruz. Baloiona Koemanentzat, ez dago jokoz kanpoia, zer egiten duen Jon Moya eta Kuesta gainean. Atzera jokatu behar izan du, azkenean galdu egin du Koemanek, alaina berreskuratu du Genik Kasaresi ondo, lehenengo ikutuan oso ondo jetxidu baloia Kasarese, kontrarasoan Alabez, atzelariaren bila, ondo gurutzatu da Ariño, irriste egin du, azkenean baloia ateratzea lortu du Barakaldok. Aurreko jokaldi horretan Koemanek ez du jakin izan zer egin. Falta baten bila junda, falta hori ez du atera, gero bada pixka bat atze egin duenean laguntza gutxi baita ere, baloia ematerako garaian, eta zer ezan gelditu da jokaldi arriskutsu bat, ez? Eta azkenean, jokaldi handirik egin beharrik ez, ez? Baloia utz egiten da pase batean, rebote horrek baloia aukera hona ematen dizu. Bueno, ematen du Barakaldo berriro ere partiduan sartu duela. Ez joko aldetikan, joko hobetu delako, baizik eta ja intensia gehiagokin sartu da berriro ere, ez? Ematen du arnasa pixka bat hartu duela, azkeneko Alabesen utz horrek partidua erabakitzeko aukera zaukan Casares eta utz egindu horrek ematen du berriro ere partiduan sartu duela Barakaldo. Oskar Martinezek erdiratu du, Casares sartu da errematea egiteko asmoarekin, berarekin Vázquez atzelaria, eta epaiaren ustez atzelaria izan da baloia ikutzen azkena. Beraz, Alabesen aldeko kornerra izango da. Salcedo katerako du ezkerraldetik, ezkerrez kanpora eginez, seguraski. Hortxe kokatu dira, jokalari guztiak area barruan. Atera du Salcedok bigarren zutoinera, Morcillo erremate bila, Barakaldok atera, ea kontrarasoa antolatzen duen Alfonso del Barrioren taldeak. Baloi luzea Koemanentzat, berarekin Jon Moya, ezin baloi hori ikutu, Moyak Salcedori eman dio. Salcedoren pasea, Genirentzat, zelariak moztu du, Orlando, Ian Uranga, arazoak baloi ateratzeko, Fran Perez lurrera falta, Genik. Atzerago, atera behar dela, esan dio epaileak, eta atezainak aterako du Jon Anderrek. Ja, nabaritzen dira minituak eta zelaia eta dena, ja astunago denak. Fran Perez, Orlando. Vázquezek utxe egin du kontrolean, albotik aterako du Alabesek. Lehen zatiko azken minutuetan sartu gara, 4 minutu geratzen dira lehen zatia bukatzeko, utxeta bat. Liderra Alabes, irabazten ari da Lasesarren. Azken selkatuaren zelaian, beste baloi bat Koemanentzat, oraingo honetan Morcillo iritsi da bera baino lehenago, atezainari eman dio, Monterok kanpora bota behar izan du. Koemanen presiopean, albotik aterako du Barakaldok. Erasoan jarraitu nahi du talde bizkaitarrak, Orlando. Egin zaio kontrola, azkenean Ander Alainak bota du kanpora, berriro alboko sakea Barakaldoren alde. Salcedo, honek urrundu. Hirugarren alboko sakea jarraian Barakaldoren alde. Jende asko pilatzen da baloia ingurura, oso zaila dago, berriro bueltatu eta bestaldera luze jokatzeko aukera ongo balit, bueno, hori egin behar da, ez? Zergatik Alabesek jende asko eraman da dauka. Barakalduk gehiago zabaldu beharko lukeela zelaia, ez? Bestela leku batean jokatzeak errestu egiten dio Alabes ilana, ez? Alegindu behar du zelaia zabaltzen. Baina oso hiedanak oso politak gelditzen dira hemen goitik eta
hor behia benetan ez da erreza izaten hori dana aurrera ematea, ez? Zergatik dinamika batean sartuta zaude, nik usten den jokatu baino gehiago lanerako dinamikan sartuta zaudelako, jakinda zu teorian gutxiago zela Alabes baino, eta buruan daukazu beti baloi gabeko joko hori, ez? Ba, nun egon, nun kokatu, nuen zein, eta baloia daukazunean jokatu egin behar izaten da, ez? Eta bizkat hori falta da. Garridoren pasea Koemanentzat jokoz kanpo. Jendea oso aserre, Marrazoinarekin. Oso aserre, ez da giro hemen, ez da giro. Hola jarraitzen badu, ez da egingo du Lasesarrek. Baina nire iruditzen jokoz kanpo dela baita ere, Bai. Posotxo bat aurre dagoela. Gertatzen dena hor jokatzen ari den horrek, ba bueno. Galako batean harrapatuko du. Hiru jokoz kanpo, bale, baina etorriko da momentu bat harrapatuko duela, Marrazaina gutxi egingo duena, ez da aukera asko dauka horre Barakaldok, Oso ondo Casares, nola jetxi duen baloi hori, arean sartu da azkenean Ian Urangak kendu dio baloia. Urangak urrundu, Alainak moztu, baloia berriro Koemanentzat, Morcillok buruz. Eta Garridok berriro leku berera, Koemanen bila beti, Morcillok atera du berriro, Salcedok buruz, Geni, zeinai geisten duen, Garridok atzean utzi du, Fran Perezi emanez, Ian Uranga, honen baloi luzea, Nacho eta Jon Moya atezainari utzi dio, eta Monterok ezkerrez kanpora zuzenean. Atezaina honekin baspada ere, beti egin behar da. Bai. Ian Urangak aterako du alboko sakea, minutu bakarra geratzen da lehen zatia bukatzeko, utxieta bat, Alabes irabazten ari da, Julen Goñi pasatzen utzi, Morcillok gorputza sartu lekua hartu dio, Aserre Marrazainarekin Julen Goñi, baina ateko sakea izango da. Hogeta mar segundu geratzen dira Arauzko 45 minutua bukatzeko. Orain epaiarekin hitz egiten ere ikusi dugu. Julen Goñi ez dio jaramonik egin. Alboko sakea Alabesen alde. Lehen zatiko azken jokaldia izan daiteke Lasesarren. Presa gabe Gasteiztarrak, Jon Moyak aterako dugu sakea. Oskar Martinezen mugimendua azkenean Geniri eman dio. Minutu txoba bai, bultzakada txoa edo Geniri, eta falta aukera berriro Alabesentzat. Askotan komentatzen du detaileak izaten dira da, ez? Ba, detaileak partidu asko erabakitzen dute. Salcedo katerako du golean ere, gogoratu Salcedo katera duela. Genik egin dugu errematea, ez da baloi txarra, osona, buruka da bai, atzelari baten gorputzean jodu baloi horrek, berriz ere goian sartu du Alabesek, Ian Urangak urrundu, jarraitzeko dio epaileak, etzegola jokoz kanpoko posiziorik, azkenean falta, erasoan, baina aukera ona Alabesentzat falta honetan, Oso ondo ateratako falta izan da, bai. Buruka da, ez dakit, Oskar edo Casares izan den, buruzuil batek egin du, edo Kuestak igual. Kuestak. Eta txistua jodu, epaileak bukatu da beraz. Lehenengo zatia Lasesarren, gizon honek Genik sartu du orain arteko gol bakarra, egia da. Atezainak hutsa handia egin duela, baina gol oso garrantzitsua Alabesentzat. Eta oraindik beste 45 minutu izango ditu Barakaldok, baina azken sailkatuari aldapa gora jarri zaio partida. Lehenengo zatiko zenbakia akortxe, 3 jaurtiketa egin ditu Barakaldok, 7 Alabesek bat joan atera, 5 falta egin dituzte txekoek, 8 Gasteiztarrek, txartel hori bakarra, Igor Kuesta, Alabeseko zentralak ikusi duena, 3 korner atera ditu Barakaldok, 4 Alabesek, 3 aldiz jokoz kanpo beti Koeman, eta baloiaren jabetza pitkin bat gehiago izan du etxeko taldeak Barakaldok, baina markagailuan atzetik dijoa. Gu bigarren zatiarekin batera itzuliko gara, gero arte.